zan, egizela estresan atzetik, estresan atzetik egizen pertsona bat estresan ingurun berbaitxeko gendu. Eta egiz esan, hile askota gero, lorturau dakixen baten bat ekarti, eta, itzaldiz Eneriz Gomez gemogozku, bera psikologia lizentziatu eta doktoride, eta, ondo esaten duten, psikoneuroimmunologian lan egiten dago, eta bereziki estresan eragin posibletan osasunin, edo arlo horretan. Hainbat artikulu publika dago ospe handiko aldizkari internazionaletan, eta EHUko irakasle atxikide, kriminologia eta psikologiako graduetan. Orduan, ni bentzateot, berak berbeitxi aukela, ni isil jongona. Txalo bero bat, eta nahi desunin. Arratsaldeon, eskerrik asko. Josebak esan duen bezala, nire ikerketa lerroa psikoneuroimmunologia deitzen den arlo batean kokatzen da. Eta psikoneuroimmunologiak orokorrean, edo helburu nagusi bezala, estresaren eta gaixotasunaren artean existitzen den erlazioa ikertzea da. Zertarako? Estresaren eta gaixotasunen arteako erlazio horretan parte hartzen duten mekanismo ezberdinak ezagutzeak, egoera hauetan estrategia preventibo eta terapeutiko hobeak garatzeko aukera ematen digulako. Ziurrenik, hemen gauden askok, gaur edo egun hauetan estres hitza erabili dugu, seguru batek esan dula ez nazazu estresatuta sentitzen naiz. Goazen lehenengo ikustera, zer den estresa eta nola ulertzen dugun psikologok estres hori. Apuntatu behar detez? Estresa hitz greko batetik dator eta presioa eragitea esan nahi du. Estres hitza, disiplina eta zientzia ezberdinek bereganatu dute, lehenengoa ingenieritza izan zen, presio mekanikoari erreferentzia egiteko. Presio mekanikoen artean konpresioa daukagu eta presioa eragiteak zer esan nahi duen adierazteko erabiltzen da. Baina psikologiak ere estres hitza erabili du, beraganatu du estres psikologikoa adierazteko. Geroago ikusiko ditugu zeintzuk diren gu psikologikoki estresatzen gaituzten estimuluak. Izan daitezke arazo familiarrak, arazo ekonomikoak eta gero beste gertakari larriago batzuk. Baina estresa ez da bakarrik hori. Estresa ez da bakarrik presioa sentitzea. Ze azken batean, presioa sentitzen dugunean, guk presio horri aurre egin behar diogu. Eta aurre egin ahal izateko gure organismoak erantzun bat ematen du. Ni oraintxe bertan oso urduri nago, dardarka nago, izerritan nago, eta hori da estresaren hormonak jariatu ditu dalako. Eta ari hona da, egoerari aurre egiteko lagundu egingo naute. Goazen ikustera zer den estresaren aurreko erantzun hori. Gainetik baldin bada ere. Azken batean, egoera mehatxagarri bat sentitzen dugunean eta estresatuta sentitzen garenean, gure organismoak erantzun bat ematen du egoera horri aurre egiteko. Eta sistema fisiologiko ezberdinek hartzen dute parte. Batetik, neurotransmisio sistema daukagu, gainetik ikusiko dugu, ez dugu asko sakonduko. Hormonak jariatzen dira, eta sistema immunitarioan aldaketa batzuk gertatzen dira. Berriro ere esaten dut, estresa ez da txarra, aurre egiteko beharrezkoa da, erantzunari beharrezkoa da. Aldaketa batzuk sortzen ditu sistema hauetan, arazoa da aldaketa hauek denbora luzez mantentzen direnean. Hor dago arazoa. Helburua, estres baten aurrean eta estres horri aurre egin behar diogunean eta erantzun fisiologika hauek martxan jartzen direnean, helburua bizirautea da. Eta horretarako organismoan daukagun energia guztia mobilizatzen da. Eta mobilizatzen da egoera hori aurre egiteko. Behin egoera estresagarria desagertzen denean, sistema guztia hauek berriro ere bere orekara itzuliko dira. Azken batean, organismoak bere bizitza baldintzak modu konstantean mantendu nahi ditu. Kontua da, estreserako erantzun hori duela milaka urte diseinatu zela. Eta diseinatu zela bizirauteko. Eta duela milioika urte, guk beste estresore batzuen aurrean egoten ginen. Ez gaur egun estresatzen gaituzten gauzen aurrean. Biziraupenerako beharrezkoa da organismoan daukagun
energia guztia modu logikoan erabiltzea. Hori da gero ikusiko dugun zerbait. Kontua da, duela milioi urte garatu zen sistema badela, eta dela horrelako egoera batzuei aurre egiteko. Lehen guk sabaina batean bizi ginen, predatzailea geneuzkan, eta predatzaile horiek ziren gu gehien estresatzen gintuztenak. Horrelako egoeren aurrean, iesa edo borroka, erantzun bat ematen genuen. Eta gure organismoak gaur egun berdin erantzuten du. Edo zein dena estimulo estresagarria, horren aurrean berdin erantzuten du. Orduan, ze egiten du gure organismoak? Une konkretu horretan. Mehatxagarria den estimuluari aurre egiteko, beharrezkoa den energia guztia mobilizatzen da. Eta beharrezkoak ez diren sistemen aktibazioa inhibitu egiten da. Beharrezkoa denerako energia guztia bideratzen da, eta beharrez duguna isildu egiten da. Estimulo estresagarria joaten denean, sistema guztiak bere orekara itzultzen dira. Goazen ikustera hau pixka zehatzago. Guk gaur egun ez ditugu lehoiak aurkitzen, baina pareko adibide bat izan zitekeen, adibidez txakur baten aurrean korrika egin behar dugunean. Orduan, estimulu behatxagarri bat ikusten dugu, gure bizitza arriskuan ikusten dugu, eta iesa edo borrokarako aukera daukagu. Kasu honetan, ies egitea erabaki dugu. Eta ies egiteko korrika egin behar dugu. Orduan, korrika egin ahal izateko eta ies egiteko gure organismoak erantzun bat emango du. Eta erantzun guzti hori bideratua dago arrakasta lortzeko. Claro, esan dut lehen, neurotransmisio sistema ezberdinak daudela. Asko luzatu gabe, azken batean, txakurra ikusten dugunean gure alerta egoera piztu egiten da eta areagotu egiten da. Ez dugu bakarrik txakurra ikusten, inguruneko kontestua ere ikusi egiten dugu. Eta egoeraren balorazio bat egiten dugu. Eta egoera hori aurre egiteko erabaki bat planifikatu egiten dugu. Kasu honetan, ies egitea erabaki dugu. Eta ies egin ahal izateko gure gorputzaren mugimenduak koordinatuak izan behar dira eta modu koordinatuan ejekutatu behar dira. Hori lortu ahal izateko, gure organismoak bi hormon garrantzitsu jarriatzen ditu. Lehenengo eta behin adrenalina. Adrenalinak hor ikusten duzuen bezala brokion dilatazioa, bihotze erritmoaren areagotzea, tentsio arterialaren areagotzea eta beste aldaketa fisiologiko batzuk sustatzen ditu. Modu honetan, gure organismoko oxigeno maila askoz ere altuagoa izango da eta korrika eta ies egiteko erresistentzia handitu egingo du. Baina adrenalinaren jarriapena lepe motzekoa da. Beraz, badukagu beste hormona bat, eta kortisola da estresaren hormonan gorena esaten dena. Eta egiten duena da, gure organismoan dauden erreserba guztiak, bai glukosa erreserbak, gantza erreserba guztiak mobilizatu egiten ditu, adrenalinak martxan jarri duen ies borroka erantzun hori mantentzeko. Kortisola eta adrenalina jarriatzeak, orduan egiten duena da, gure organismoan dagoen energia guztia mobilizatzea. Eta hori, kostu handiko zeregin bada. Organismoak horretarako lan asko egin behar du. Orduan zer egiten du? Unean beharrezkoak ez diren beste sistema batzuk gutxitu egiten ditu. Adibidez, ugalketa sistema gutxitu egiten da. Une horretan, hormona sexualen eta ardatz sexualearekin erlazionatuta dauden hainbat aldaketa fisiologikoak ez dira beharrezkoak, hormona horiek jarriatzea kostu energetiko handia daukate, eta orduan hori gutxitu egiten da. Eta baita ere, sistema immunitarioaren aktibitatea aldatu egiten da. Gero ikusiko dugu nola den aldaketa hori. Ze azken batean, sistema immunitarioak hainbat komponente dauzka. Baina, guztia helburu berdinarekin. Alden daukagun energia guztia, mehatxu estresagarri horri aurre egiteko mobilizatzen da. Behin egoera estresagarria joaten denean, printzipioz, sistema guztiak bera etorri beharko lirateke eta bakoitza bere orekara itzuli. Gertatzen dena da, horrelako egoera batean, sistema immunitarioaren aldaketa bat ematen dela, eta ikusiko dugu zergatik. Irudi honetan txakurra gerturatu egin da. Horrelako egoera batean, zaurituak izateko probabilitatea oso altua da.
zaurituak baldin bagera, bakterioek inbaditu egin inbasio bat sortu dezakete, eta horregatik sistema immunitarioa martxan jartzen da, eta antura prozesua martxan jartzen du. Antura prozesua zer da? Gu danok zaurit bat egiten dugunean, zauri horren inguruan gorritasun badaukagu, temperatura igo egiten da, gorritu egiten da, eta hori guztia da kontentzio barrera moduko zerbait. Vale? Sistema immunitarioak martxan jartzen du erantzun mota hori. Gero ikusiko dugu badela beste erantzun mota batzuk. Kontenitzeko modu batean egiten du. Gero berriro ere, estimulo estresagarria joaten denean, bere onera etortzen da. Orduan, estres egoera batean eta modu prebentibo horretan, antura prozesu bat martxan jartzen da. Eta antura prozesu hori zitozinak deitzen diren proteina batzuk sustatzen dute. Azken batean, ideia hurrengoa da. Sistema immunitarioa ejertzito bat da, soldadu asko dauzka, zelula immunitario asko dauzka, infekzioei eta aurre egiteko. Lehenengo elantzunetan, estres egoera honetan, modu prebentibo horretan, zaurituak izateko probabilitate altua delako, kontentzio erantzun bat ematen du. Bai? Azken batean, barrera bat jartzen du eta saiatzen da mikroorganismoak sartzen. Eta sartzen balin badira, hor daude ja lehenengo defentsa linea horretan, soldaduak hau ekiditzeko. Eta horri antura prozesua ditzen digu. Zer gertatzen da? Berdina. Honek kostu energetiko handia suposatzen duela. Une horretan organismoa ondo dago, ez daukagu beste arazorik. Orduan, badago beste immunitario erantzun bat, immunitario eskuratua ditzen dena, eta hau da antigorputzak, ehunen erreparazioa eta horrelako prozesuetan implikatuta dagoen sistema immunitarioaren erantzuna. Antigorputzak sintetizatzea, vigilantzia konstante bat egitea, oso kostu energetiko handia suposatzen orduan, une horretan inhibitu egiten da. Orduan, denbora guztian errepikatzen dagoena, estres egoera batean, sistema batzuen aktibitatea igo egiten da, beste batzuenak gutxitu egiten da. Egoera joaten denean, dana bere orekara etortzen da. Honera iritsita, garrantzitsua da ezberdintzea estres akutuaren eta estres kronikoaren artean. Estres akutuak, eta gu printzipioz diseinatuta gaude estres akutu hauei aurre egiteko, dira une konkretu batean agertzen diren estimulu estresagarri edo mehatxagarriak. Eta esan bezala, erantzun fisiologiko bat ematen da, martxan jartzen da, sistema ezberdinak direla medio, eta estimulua desagertu bezain laster, sistema fisiologiko guztiak bere egoera normalera iristen dira. Eta erantzuna adaptatiboa da, biziraupenerako baliagarria da. Arazoa da estresa kronikoa denean. Modu jarraitu batean, estimulo estresagarriei aurre egin behar diegunean, horrek ze suposatzen du? Aurre egiteko martxan jarri diren sistema horiak hiperaktibatu egiten direla, denbora gehiegi egoten direla aktibatuta. Eta bizitzeko ere garrantzitsuak diran beste sistema horiek inhibituta daudena modu kronikoan inhibitzen dira. Sistema immunitarioa kasu. Defentsa fisikoak gutxituak daude. Esan dugu lehen, antigorputzen sintesia oso kostosoa dela eta hori inhibitua galditu daiteke modu kronikoan. Baina baita ere, antura prozesu hori denbora gehiegi aktibatuta dagoenean, arazoak sor ditzake. Beraz, estres kroniko baten aurrean, erantzun fisiologiko hauek martxan izateak, ez da batera adaptatiboa eta bai gaixotasun fisiko eta mentalen aurrean zaulgarriago bihurtzen gaitu. Estresoren mota ezberdina daude, fisikoak eta psikosozialak. Guri gehien estresatzen eta gaixotasunerako aukera gehiago ematen dizkigutenak psikosozialak dira. Fisikoen artean dauzkago termikoak, akustikoak, mina, beste batzuk ere, baina printzipioz ez dute osasun arazorik sortzen. Zate du printzipio seminaren kasuan hori ezberdina izan daiteke. Guri gehien estresatzen gaituzten estresoren motak psikosozialak dira. Eta hauek dira bizitzako gertakariak. Bizitza gertakari hauek larriak izan daitezke, behar bada un momento puntual batean ematen dira eta akutuak diruditi, baina bizitzaren pertsonan gauza asko suposa
suposatzen dituzte eta larriak dira. Eta gero badauzkagu, gertaera txikiak, printzipioz badiruduela ez direla hain garrantzitsuak, baina metatzen juten dira. Eta metaketa horrek ere estres kroniko batera eramaten gaitu. Estres fisikoen artean, dakagu termikoa, akustikoa, eta esan dudan bezala, estresore fisiko hauek ez dira gaixotasunarekin erlazionatzen. Egia da, behar bada, gure etxe ondoan obrak egiten balin badaude eta denbora guztian zarata entzuten balin badugu, gobiatu egiten gaituztela pixka bat, baina hori ere arratsalde bateko edo une bateko kontua da. Minaren kasuan, min akutua balin bada, bai unean gaizki pasatzen dugu, baina gero ahaztu egiten zaigu. Kronikoa denean aldiz, hor ja arazo gehiago sortzen dira. Eta estresore psikosozialei dagokionez, badauzkagu bizitzako gertakari nagusiak, eta hor daukazue pixkat establezituta edo dagoen rankina. Daude hondamendi naturalak, hondamendi natural bat, adibidez urakan bat, momentu batean gertatzen da, baina horrek gauza asko dazkartza. Etxea galdu dezakegu, gertuko baten eriotza bizi izan dezakegu, eta adibidez, lehenengo datuak hondamendi naturalei dagokionez, ikusi izan Harry urakana ez dakik gogoratzen duzuen duela desiente urte gertatu zana, baina handik hilabeteetara oraindik hori jasantzuten pertsonek sistema immunitarioa urritua zeukaten. Gero, kontsideratzen da ere, bizitza gertakari nagusi estresore bat dalak, gertuko pertsona baten eriotza, banantzeak, dibortzioak. Eta gero, badaude, gertakari txiki horiek, metatzen juten diranak gure bizitzan. Eztabaida familiarrak, arazo ekonomikoak, eta abar, eta abar. Ikertzale askoren arabera, gertakari txikiak dira pilaketa efektu baten bitartez, gugan estres psikosozial handiena sortzen dutenak. Baina egia da, errealitatean biak batera ere eman daitezkenak. Bata da, bestea da, edo bien arteko kombinazioa bada ere, azken batean pertsonak sentitzen duena da gainean kriston zama daramala. Eta zenbaitetan, zenbait pertsonek ez daukate errekurtsorik honi aurre egiteko. Beraz, bueltatuta ideiara estresaren erantzuna eta estresari aurre egiteko duela milaka urte diseinatu zen sistema bat daukagula, hori izango ditzateke benetako mehatxua, gerturatu dugu pixka simila egin dugu, baina egungo mehatxu psikosozialak, gaur egun beste mehatxu mota batzuetara ohituta daude. Baina kontua da, gure organismoak ez duela desberdintzen. Organismoaren interpretazioa berdina da. Egoera estresagarri baten aurrean organismoak esaten du, nire bizitza arriskuan dago, eta orduan erantzuna martxan jartzen du. Orduan, bueltatzen balin bagera sistema immunitariora, ikusi dana izan da. Estresa modu kronikoan jasaten dugunean, antura prozesu hori modu hiperaktiboan mantentzen dela, eta hori dela nahaste afektiboen agerpenarekin erlazionatzen dena. Aldiz, antigorputzen sintesiaren gutxitzea, ehunen erreparazioa gutxitzeak, hori da erlazionatzen dena gaixotasun fisikoarekin. Lehenengo datuak, hemendik datozkigu. Lehenengo jakin genuena izan zen estresak gaixotasun fisikoekin erlazionatzen zela. Nahaste mentalena geroago etorri zen. Eta egia esan, nahiz eta esan, gaixotasun fisikoena lehena hori jakin izan genula, hori izan zen 80. hamarkadan. Ez da duela hainbeste denbora disiplina zientifiko batentzako. Beraz, hasiko gera kontatzen, nola jakin genuen gaixotasun fisikoen eta estresaren artean erlazio bat existitzen zela. Hemen dauzkagu Ronald eta Janice Glasser, gizon emazteak dira. Ronald immunologoa da, eta Janice psikologoa. Ronald, datu guzti hauek pixkat hausaz dakizkigu. Ronalden aita hil egin zen.
Eta Ronaldek oso gaizki pasatu zuen, berarentzat kolpe handia izan zen, eta jota zebilen. Denbora askoan ezin zuen, esaten dugun bezala, bere gorputzarekin. Eta egun batean, psikologoa zen lagun batekin gelitu zen bazkaltzera. Eta psikologo honek esan zion, Ronald, ez ahaztu, badaudela hortik datu batzuk, esaten dutenak, maite dugun edo gertuko pertsona bat hiltzen denean, urte baten buruan, gaixotzeko arrisku gehiago daukagula. Eta Ronald ideia horrekin joan zen etxera, eta psikologoa zen bere emazteari hurrengo galdetu zion. Estresak osasunean eragiten du? Eta bere emazteak erantzun zion baietz, eragiten zuela. Datua daixente zeudela dagoeneko azaltzen zutenak estresa eta gertaera estresagarriak gaixotasunaren inzidentzia handiago batekin lotzen zirela. Eta Ronald, immunologoa izanik, hori oso konexio garrantzitsua iruditu zitzaio, interesgarria, baina ez zuen ulertzen nola estresak eragin zezakeen sistema immunitarioan. Eta bere emazteak esan zion datuak hor zeudela. Gertatzen zena zen, sistema immunitarioaren gainean zeuzkaten ezagupenak oso mugatuak zirela. Orduan pentsatu zuten esperimentu batzuk martxan jartzea erlazio hau ulertu ahal izateko. Eta lehenengo esperimentua estres akutuaren inguruan egin zuten. Eta oso esperimentu erresa izan zen. Eurak immunologa ziren, psikologa ziren, baina unibertsitateko irakasleak ziren eta medikuntzako unibertsitatean egiten zuten lana. Orduan zer egin zuten? Medikuntzako ikasleak hartu eta azterketa garaietan, eta orduan odola atera zieten azterketa garaien aurrean eta azterketa garaien ostean. Eta emaitza hurrengoa izan zen. Behin azterketak pasata, bere leukozito maila odolean oso baxua zen. Edo gutxitua zegoen, behintzat, azterketa garaien aurretik konparatuta. Linfozitoak ezinbestekoak dira gure organismoaren defentsa fisikorako. Orduan, bazirudien estresak erantzun immunologikoa aldatu zuela. Baina ez zuten sinisten. Oraindik ez zuten ulertzen nola izan zitekeen hori. Orduan zer egin zuten, laginak berriro analizatu. Ez dakit 3 edo 4 aldiz analizatu zituzten lagin horiek. Eta emaitza beti berdina zen, leukozito maila baxua zen. Orduan ezinbestean, evidentzia zen, estresak erantzun immunitarioa aldatu egiten duela. Baina, kostatu egin zitzaien datu hauek publikatzea eta argitaratzea ze hori heregia batzan. Lehen pentsatzen zen sistema immunitarioa bakarrik sistema defensa fisiko bat zela eta zukala inolako harremanik portaerarekin. Nahiz eta bazeuden aurretik datuak, eredu animalietan aterako datuak, baina zeuden pixkat izkutatuta bezala, ez ziren oso ondo onartzen. Bikote hau lanean jarritu zuen eta orain bai hasi zen estres kronikoarekin lanean. Eta estres iturri bezala, ze hartu zuten? Zainketa. Gaur egun badakigu, dementzia bat, Alzheimerra bezalako dementzia daukan pertsona bat zaintzea oso estresagarria dela, eta orduan hartu zituzten, bere bikoteko idea zaintzen zituzten pertsonak, urteetan zehar, eta konparatu zituzten, zaintzaileak ez ziren beste pertsona batzuekin. Eta egin zizkieten besoan zauri batzuk. Eta kontrolatu zuten zenbat denbora igarotzen zen zauri horiek sendatu arte. Eta grafikoan ikusten dugun bezala, zaintzaileei askoz ere gehiago kostatzen zitzaien sendatzea zauriak. Eta askoz ere gehiago kostatzen zitzaien bere sistema immunitarioa martxan jartzea. Eta ikusten balin baduzue 8 asteren buruan, zaintzaile bat ere ez zen iritsi bere ehunen errekuperazio osora. Denbora gehiago behar izan zuten. Gauzak horrela, azkenean lortu zuten beste erantzun bat ematea ere. Eta da, denok jakingo dugu edo denok seguro entzun dugula noizbait, estresak ultzerak sortzen dituela. Ez? Eta lehen pentsatzen zuen magia zela, estresatuta ultzerak. Gaur egun badakigu ultzerak ez danak, baina batzuk,
bakteria batzuek sortzen dituztela, eta bakteria hauek populazioaren 85% dauzkagula, baina danok ez ditugu ultzerak pairatzen. Zergatik? Egoera normalean eta gure sistema immunitarioak ondo funtzionatzen duenean, nahiz eta bakteria horiek gure flora intestinala nolabait kaltetu, sistema immunitarioak erreparatu egiten du. Baina estresatuta baldin bagaude eta gure sistema immunitarioaren zelula gutxituta baldin badaude, bakterioek egiten dituzten kalteak ezin dira erreparatu. Guk ere, nire ikerketa taldeak ere lan egin du eremu honetan, eta ikusi genuen ere estres sozial kronikoa eta batez ere depresioarekin ere lotzen zen estres mota hori, horrek gure sistema immunitarioaren zelula hauek ere kaltetu egiten zituela. Atxeden aldia edo, bai? Esan dudan bezala, lehenengo datuek adierazten zuten, estresak gaixotasun fisikoen aurrean zaulgarriago egiten gaituztela. Gerora jakin genuen, nahaste mentalen aurrean ere zaulgarriago egiten gaituztela, hori atxedenaren ostean. Esan dugu lehenengo datuek adierazten, eta baita ere, gaur egun guri estresatzen gaituzten estimuluak modu kroniko batean bizitzen ditugula, eta horrek ekartzen duela, zenbait immunitate zelulen sintesi gutxiagotu bat, eta hori erlazionatzen zela gaixotasunarekin, baina gero jakin dugu ere hantura erantzun hori modu kronikoan aktibatzeak ere beste gaixotasun mota batzuekin erlazionatzen dela. Eta konkretuki nahaste afektiboekin, adibidez depresioa eta antsietatea bezalako nahasteekin. Kontua da, hantura prozesu hori, lehen esan dudan bezala, zitozinak ditzen diren proteina batzuk jartzen dute martxan. Eta esan dugu, zitozina horiek sistema immunitarioko hainbat zelula erreklutatzen dituztela eta barrera kontentzio hori egiten dutela. Kontua da, zitozina horiek ere garunera iristen direla eta garunean bertan sintetizatuak izaten direla ere. Eta horrek portaeraren aldaketa bat ekartzen du. Baita ere, portaera aldaketa horiek ere bideratua daude modu preventibo batean. Eta portaera multzo horri gaixotasun jokabidea deitzen diogu. Eta gaixotasun jokabide hori azken batean da portaera aldaketa batzuen konjuntoa. Eta bideratuta dago beste gauza batzuen artean konbalezentzian laguntzeko. Lehen esan dugu, estres egoera batean, organismoak ere interpretatzen duela zauritua izeteko probabilitatea daukala, eta orduan, portaera batzuk martxan jartzen ditu, zauritua balin bagera erresteko pixkat konbalezentzia hori. Eta gauza gero gertatzen da gripea hartzen dugunean ere. Jokabide batzuk gutxitu egiten dira, jokabide normalak gutxitu egiten dira eta beste batzuk areagotu egiten dira. Jokabide gutxitu horien artean dauzkagu jarduera esploratzailea, jarduera psikomotorea, jarduera sexuala, elikatzea, higiene pertsonaren zaintzea, hori gutxitu egiten da. Azken batean gaixorik gaudenean egoten nahi duguna da geldi egon, lasai, ez daukagu ezer jateko gogorik, ez daukagu beste jarduerarik egiteko gogorik ere ez, eta egoten gara hor lasai, eta modu horretan nola egiten dugu, zer egiten dugu? Badaukagun energia guzti hori kontserbatu egiten dugu, ez gara asko mugitzen, eta erabiltzen dugu ere sendatzeko. Eta beste jokabide batzuk areagotu egiten dira, hemen loa saldurak eta jartzen du, baina azken batean mantentzen dute gure alerta gaitasuna. Eta gero ere anedonia gertatzen da. Eta anedonia da plazerra sentitzeko gaitasun eza. Une horretan adaptatiboa da. Sendatu egin nahi dugu, geldi gaude, ez dugu beste ezer behar. Gertatzen dena da, eta klaro, noski, estresa desagertzen denean, jokaera guzti hauek bere onera etortzen dira. Gertatzen dena da, hauek luzatzen balin badira, solapatu egiten direla edo jainjarri egiten direla depresioaren sintomekin. Eta hor dauzkagu, depresioa ez da bakarrik umore deprimitua izatea. Sintoma kognitiboa daude, elikatzea eta pisuan aldaketak egoten dira, loaren asaldurak dauzkagu ere bai,
oso astoramen maila altua izaten dugu, bai kognitiboa, bai motorea ere bai, denbora guztian nekatuta sentitzen gera, eta ez dira jokabide gaixotasunaren ezberdinak, gertatzen dena da kronifikatu egin direla. Eta hortik sortu zen depresioaren hipotesi neuroinflamatoria, hau da. Nola, hanturak, garuneko hanturak, depresioa sor zezakeen. Eta lehenengo datuak ere modu kasual batean lortu ziren. Lehen, orain ja ez, baina lehen, hepatitis C gaixotasuna sendatzeko, gure sistema immunitarioak ezin zuen hori gainditu, zitozinak ematen ziren tratamendu bezala. Nolabait gure sistema immunitarioa indartzeko. Eta ikusten zena zen, tratamendu hau egiten zuten pertsonek depresio sintomak garatzen zituztela. Eta antidepresibo klasikoek, gaur egun erabiltzen ditugun antidepresiboek sintoma horiek kutsitzen dituztela. Eta are gehiago. Zitozinen tratamenduak kendu egiten balin bazen, sintomak desagertu egiten ziren. Hori izan zen lehenengotariko datu bat, adierazten zuenak, sistema immunitarioaren gehiegizko aktibitateak depresioa sor zezakela. Azken batean eta modu labur batean, hantura prozesua azaltzen denean, egia da, sistema immunitarioaren hainbat zelula erreklutatzen direla, baina garunera ere seinalizatu egiten dute, eta azken batean, gure gaitasun adaptatiboa konprometitu egiten dute. Azken batean gure ingurunera egokitzen balin bagera, da hainbat gaitasun eta hainbat sistema aktibo dauzkagulako. Gehiegizko hantura prozesu badagoenean hauek konprometitu egiten dituzte eta gure gaitasuna ingurugiroari aurre egiteko gutxitu egiten da. Baina, badago beste kontu garrantzitsuago bat. Datuak daude, eta horien arte pixkat hori esan dut, estres kronikoa erlazionatzen dela gaixotasunarekin. Baina egia da, estresa pairatzen dugun guztiak ez garela gaixotzen. Eta ez gara gaixotzen garrantzitsua delako zein estrategia erabiltzen ditugun estres horri aurre egiteko. Gu gure ikerketetan ikusten genuena zen, estresa gaixotasunarekin erlazionatzen zala, ez bakarrik fisikoa, baizik eta mentala ere, baina ikusten genuen datuen artean ezberdintasun asko zegoela, ez zegoela homogeneitate bat. Eta ikusten genuen, sujetu guztiak ezberdinak zirela, eta azken batean danak ezberdinak era. Eta horan hasi gera sailkatzen taldeak erabiltzen zituzten estrategiaren arabera. Eta ikusten genuena da, une horretan estrategia okerrena erabiltzen zuenak, zala hormona maila gehien jariatzen zituena. Estresari aurre egiteko hormona hori, kortisola kasu honetan. Eta sistema immunitarioari dagokionez, ikusten genuen, estrategia oker hori erabiltzen zutenak zirela sistema immunitarioaren erantzun inflamatorio hori edo hantura erantzun hori aktibatua zutenak. Eta azken batean, eta ez bakarrik modu periferikoan eta ez bakarrik sistema immunitarioko zelulak sintetizatzen dituzten organoen artean, baizik eta baita ere garunean ere. Baina kontua da, nola aukeratzen ditugu guk estresari aurre egiteko estrategiak. Lehenengo, balorazio bat egiten dugu estimulo mehatxagarria ikusten dugunean, eta baloratu egiten dugu ea horrek, guretzat, estres bat suposatzen duen ala ez. Eta hor bi erantzun posible daude. Ez, honek ez nau estresatzen. Barduan ez dago estres erantzunik, ez dago estimulari ez zaio aurre egin behar. Baina balin bada, sujetuak beste bi galdera egiten dizkio bere buruari. Lehenengo baloratu behar dut, ea nik gaitasuna dauzkadan edo errekurtsoa dauzkadan egoera honi aurre egiteko. Eta horren arabera, eta hori nola egiten dut, aurretik dauzkadan esperientzietatik hartuta. Edo ikusi dudanagatik, edo antzeko egoera batian egon naizelako, edo analogia bat egiten dudalako, eta abar. Baina azken batean, bizitzan zehar hemen gauza gertatzen zaizkigu, hainbat esperientzia dauzkagu, eta guk errepertorio bat daukagu.
Eta orduan, baliabideak baldin badauzkat, edo ez baldin badauzkat ere, baina dauzkaranekin, saiatuko naiz egoerari aurre egiten. Eta hor, beste bi gauza gerta daitezke. Egindako esfortzuaren ondorioz, modu arrakastatsuan egoerari aurre egiten baldin badiogu, egoera estresagarria gainditu egingo dugu, eta gure erantzun sistema guztiak bere monera etorriko dira, eta ez da gertatzen. Baina baliteke egoerari modu arrakastatsuan aurre ez egitea. Eta orduan zer egin behar da? Estrategia aldatu. Eta horretarako malgutasun kognitibo bat behar dugu. Ez baldin badugu, erabiltzen dugun estrategia ez baldin badu balio, gaude moduan jarraituko dugu. Eta hori da, errazionatzen dana gaixotasunakin. Egoera estresagarriari ezin baldin badugu aurre egin, estres erantzun hori kronifikatu egingo da eta horrek egingo gaitu zalugarriago gaixotasunera. Amaitzeko, gaian interesatuta baldin bazaudete, gustatuko litzaidake gomendatzea irakurgai bat, maila divulgatiboan dago, Robert Sapolskirena da, niretzako gai honetan guru bat dena, euskeraz ere badago liburua, eta da zebrek zergaitik ez dituzten ultzerak. Besterik gabe, eskerrik asko zuen atentzioagatik. Oin? Bai, bale, amatate guan da. Bueno, eskerrik asko, aurkezpena itxik. Bueno, betiko latxik, galderantzako tarte bat eukiko, nagore eta auki mikrofonu, así que eskualtza eta galdetu lasai. Aditu bat dako horretako da. Bale, bueno, neukengo galdera bat. Bale, lehengo galderi neukengo bat. Orduan, bueno, nik bi galdera dakat. Baina, bueno, zu zaz unibertsitateko irakasliza, ezta? Orduan, oindala hilabete bat edo, artikulu bat publikatu zen El Paisen, titulu zen Los 8 males del profesorado universitario, profesiones tóxicas. Tóxicas. Bai. Eta esaldi pasarte bat da, nahi dutena zuk komentati, edo, bueno, ez dakit ni zure kasu dan, baina esaten dau, el 83,6% del profesorado universitario padece estrés crónico. Esan, unibertsitate espainol batek, ez dakit nik, Salamankako edo Granadako unibertsitateko ikerketa talde batek egindako, ikerketan ondorio bat, ez dakit, nahi baduzu konpartiu? Zuere irakaslea zera, ez? Ni ez. A ber, irakasleok bizi dugun estresa da. Azken batean, unibertsitatea dedikatzen garen irakasleak daukagu denbora guztian egon behar gara gauzak egiten, helburuak lortzen, eta bai nik uste dut oso estresatuta gaudela. Galdera, konkretamente, egin dut, estres kroniko horri, bueno, eta lerro horretan aplikatzen da unibertsitatein, baina, beste enpresa askotan nik ezagutzo jenti bizi da bena, zelan abordaten da estres kroniko hori. Ez badakazu gaitasunik gainditzeko episodio estresagarri bat. Lan iturria, ja kanpotik unibertsitatea edo beste lan bat izatea, oso estres iturria handia da. Eta ez da arraroa dagoen depresiogatikan bajak. Lan askotan, jende asko bajan dago, depresioa daukalako. Eta gero gaixotasun fisikoak ere bai. Eta neumoniak eta ere barra ikusten dira. Hora, zer estresatzen gaitu? Bueno, ere hitz egin dezakegu sexuaren arabera gauza batzuk gehiago estresatzen gaituzte beste batzuek baino. Baina azkenean da lan kondizioa, ordu asko sartzea, zera hain baloratua sentitzen dezu egiten duzun esfortzua ez dela bat ere baloratua, eta eta estresiturria handi bada. Eta egia da, baja asko daudela gaixotasunagatik. Baina eske sistema berak ez dizu ere batzutan aurre egiten utzi. Azkenean, ez nago gustora nire lanarekin. Utzingo dut, bai, utzen dut eta noa ni lanera. Osea, batzutan, bai, nik esan dut, estrategia onago kreatu behar dira, baina batzutan ez dago estrategiarik. Eta beste estrategia hon bada laguntza eskatzea.
Batzutan lotxatu egiten gara eta ez dugu laguntza eskatzen, baina hori ere baliabide bada. Eta erabili behar dugu. Bale, eta beste galdera batakat. Zuek momentu honetan ikerketa talde modun lanin zase psikologia fakultatin, puntu honetan ze ikerketa mota zauze garatzen? Nik azaldu, honek jarraitu zezakeen hitzaldiak, baina da estresa, estres kronikoa, gaixotasuna, eta orain dakagu beste gauza bat, desberdintasun sexualak. Azkenean nik esan dut, erlazionatzen da estresa depresioarekin. Baina bai, egia da, baina gehiago emakumezkoetan. Orduan, ari gara ikasten zergatik gehiago emakumezkoetan. Zergatik? Gaur, azkenean gizon bat edo emakume bat estresatzen duena, ez da gauza berdina. Zuek gauza batzuek estresatzen dizuete eta guri beste batzuk. Eta orain bizitikeran gizarte honetan badaude emakumeentzat estresagarriagoak dauden estimuluak. Eta pentsatzen da parte hori dela. Baina baita ere gure sistema hauen nik esan dudala hormonak gora, sistema immunitarioan aldaketa eta bar ezberdina da ere. Gizonezkoek eta emakumezkoek modu ezberdinean erantzuten dugu estresaren aurrean eta horrek egiten du gaixotasun mentalen kasuan, depresioaren kasuan gauza olgarriago izatea eta gizonezkoek beste gaixotasun batzuk. Eta gero ere ikasten dugu ze harreman dagoen estresa, kantzerra eta depresioaren artean. Ze azte batean kantzerraren kasuan ere depresiotik oso gertu egoten da eta ez bakarrik diagnostikoa bera estresagarria delako, baizik eta kantzerraren kasuan sistema immunitarioan ere sortzen diren aldaketak portaera aldatzen du ere eta portaera aldaketa badakar eta hori depresioarekin erlazionatzen da. Eta gero afrontamendu estrategiekin ere jarraitzen dugu. Ondo erantzun da, eskerrik asko. Zeuen txandi. Gentik ez dauka hemen, dudaz? Inoz. Ni... Bai, ez du izu ipara izelakoike estresak fabriketan? Zen normali, generalin beti publikotasunin etxen da beti, ez? Da ez otak jentzen ixe, baina bestelako enpresetan, ez? Sistema horretan bargundazenan, bara izkelako ez du izoik, porque estresa hor bera, kendu paeteku, ondarru zaten da morun. Ulertu zuixe? Zeo zerbe ez dakit ondo. A ber, publiko, instituzio publikoetatik gain, enpresa pribatuetan ematen den estresaren inguruko azterketarik baute dagoen. Enpresa pribatuetan inguruan ez daukat, gehiago publikoetan. Baina azkenean da hori, lehen jarri dut ranking bat, jarri dut ondamendi naturalak, eta lana, da estres iturri handi bat. Igual enpresa pribatuan gehiago ez dakinik enpresa pribatu ez dut ondo ezagutzen, baina pentsatzen dut pixkat egoera berdina dela, ordu asko lan egin, gutxi kobratu, balorazioarik ez izatea, eta hori dana oso estresagarria, eta azken batean danok egin behar dugu lana, eta hor egon behar gera. Aldera gesa? Bai, kaixo, azkan atalean aipatu duzuna, estresa ez da. Estresa bakoitzak, persona bakoitzen mundua gara, eta bati estresara egiten dionak, besteari ez dio egiten. Eta esan dozu modura, bakoitzak galdera bat ero bi egin behar dugula. Honek ni estresatzen hau, bai edo ez. Orduan nire galdera da, estresa daukat eta laguntasuna eskatu behar dut, bai hori hor dago. Baina sendatzerik onena da aurreprestazioa, aurrikustea, prebentzioa. Nik estresa egiten badit honek, guri, nik ze jarrera, ze protezio, ze jarrera, ze portak ere euki behar dut, estresa hori gutxitzeko, ez etortzeko aurre egiteko. Psikologikoki ze jarrera euki behar dut. Hau da, pelotariak entrenamentua egiten du, tanto egiteko. Nik ikusten bat dut, nire bizitza ezin dut aldatu, estresatzen hau zure lanak zuk esan duzun modura, baina estresa hori ez etortzeko ero gainditzeko zure portakoera nirea ze jarrera euki berdo. Esan zuren bakoitzak bere baliabideak. Zertan datza baliabideak? Nik zer jarrera euki behar dut? Hori egoeraren araberakoa da,
hori kontuz. Baina adibidez nik esango dizu nire adibidea. Niri jende aurrean hitz egitea asko kostatzen zait. Eta asko estresatzen nau, eta uste dut hasieran nabari dela. Baina, klaro, ni irakaslea naiz, orduan, heldu zen momentu bat, esaten nuena, bezin da izan, bestera zure etxera joan behartzera. Orduan azkenean, saiatu naiz ezain mehatxatua sentitzen. Klasera juten naizenean, eta hitz egin behar dudanean, ikasleak etortzen dira nahi dutelako, ez daude behartuta. Eta, hori, azkenean saiatzen zera, ez urduri jartzen, ez bizitzen hori mehatxu bat bezala, eta azkenean zure portaera ere erregulatu egiten duzu, eta azkenean dana hobeto ateratzen da, zuk ikuste duzu hobeto atera zaizula, eta horreia hurrengorako lasaitu egiten zaitu, eta da pixkat hori. Osea, azkenean nik esan dudana lehen ere ez, baina gero mehatxuaren arabera da, baina zenbait kasutan mehatxatzen gaituzten gauzak uskeria dira, zenbait kasutan, beste kasu batzutan ez, eta benetan ez dute gure bizitza arriskuan jartzen, orduan saiatu behar gara pixkat hori errealitatetik ikusten. Eta gero bai, badaude gauza larriago batzuk, zaila dela horre egiten, baina esan dudana, adibidez laguntza eskatzea ere baliabide on bada. Eta behar bada, beste pertsona egoera horretan egon balin bada, lagundu zaitzak, animatu zaitez. Ez dakit, eta aldu zuk ikustea gauza beste modu batean. Baina hori, jarri, beti zaitu duguna psikologo, gure partetik jarri egin behar dugu, ez? Beste galdera bat akau? Bai, arratsaldeon. Neritz, aipatu duzu genero aldetik, portaera desberdina dakaula gizon eta emakumeak. Zehaztu dezakezu pixkat gehiago, zelako motibo estresagarria ditugu gizonak emakumeak, eta beste aldetik zelako portaera edo zelako ondorioak pairatzen dugun generoen arabera. Gizonezkoei adibidez, lanak gehiago estresatzen die emakumezkoei baino, adibidez. Eta asko kostatzen, azkenean jerarkia gizonezkoen artean guretzat neskentzat baino asko ze garrantzitsuagoa da. Baina hori ere aspaldidani dator, ez da gaurkoa. Ondo baloratua sentitzea, poder ekonomikoa ez izatea eta guztiarik asko estresatzen ditu. Baina emakumezkoei benetan estresatzen gaituena dira erlazio sozialen apurketa. Eta guk erabiltzen ditugun estres ereduak harren kasuan dira burrukak, zeinek irabazten duen nor, zein dagoen beti gainetik, zeinentzat den territorioa, zeinek izango du errekurtsoekiko lehenengo aukera, eta emakumezkoen kasuan edo hemen kasuan egiten duguna da euren erlazio sozialak puskatu. Eta horrek estresatzen ditu izugarri. Jerarkia aldaketak ez ditu hainbeste estresatzen, baina erlazio sozialak puskatzea bai. Eta gero, horren aurrean erantzuna ezberdina da. Emakumezkoek berez, hasieratik ja, antura erantzuna handiagoa da. Berez, egoera basalean ja altuagoa da. Horregatik ez da harritzekoa ere, ez nuen ontan sartu nahi, baina ez da harritzekoa, zeinek pairatzen ditu nahaste autoimmunitario gehiago? Emakumezkoek. Eta hori zerrekin erlazionatzen da, gehiagizko inflamazio antura batekin. Emakumezkoaiak berez, ja badaukate erantzun handitu bat, estresarekin, gazko zerea gehiago handitzen da, eta gaixotasun immunitario gehiago. Gizonezkoek beste gaixotasun mota batzuk izate dituzte. Eta nahaste mentalen gana joaten bali magera, emakumeek depresioa pairatzeko probabilitate gehiago daukate, baina gizonezkoek adibidez eskizofrenia eta bezalako beste gaixotasun batzuk. Beste galdera bat? Dakau? Alaitzen? Arratsaldeon. Arratsaldeon. Esaten duzunean laguntza eskatzea, igual gure gizartean oraindik hori ez dago oso zabalduta edo, ez? Mina daukagunean, hankako mina daukagunean, inork ez dudan jartzen, fisiora juten garela edo traumatologaren gana, edo baino ondo sentitzen ez garenean, oraindik aurre iritzi asko dago bai psikologora edo bai psikiatraren gana joateko pausua ematearekin.
Bai. Eta horrekin batera ze iritzi daukazu antidepresiboen inguruan edo, bueno. Egia da, lotxo ematen digula, esatea depresio badaukazula, eta batez ere jendea pentsatzen du delako zu pertsona ahula zerala. Eta depresioa daukazula ahula zehalako, eta hori ez da horrela. Bakoitzari bere egoerako tokatzen zaizkio, eta izango ditu baliabideak edo ez aurre egiteko. Eta antidepresiboen aurrean, psikofarmakologiako irakaslean naiz. Orduan, ni pentsatzen duena da, pertsona bat oso jota dagoenean eta oso gaizki dagoenean, eta ez dagoenean egoera batean gauzei aurre egiteko antidepresiboak hartzea ondo dagoela. Ze, zure onera edo pixkat itzuten zaituzte, eta momentu hortatik hasi zaitezke lanean. Kontua da, antidepresiboak kentzea, eta ondo zaudenean, hastea zure gauzekin lanean. Zer gertatzen da? Garen modukoak. Orduan, juten gara medikoaren gana, pastelita magikoaren bila, askotan. Eta hori gertatzen da depresioaren kasuan, eta baita ere, antsietatearen, eta lo egiteko arazoak dauzkagunean ere. Antidepresiboen kontrakoa zea. Beste azkanengo galdera bat, nengo. Banuken gonote azkana. Galderi de, zuk pentatezuk gaur egun jenti estresatuago bizi dela, edo egoera horre izena jarrigako jabadaki hau zer dan, eta horregatxik entzuten dugu kexagoa. Bi gauzak izan daitezke? Zabai da hue asko ukitzen dauelako, ez? Lena ez ginen horren... Nik esan dudana lehen, ez? Asko erabiltzen dugun hitz bada, gehiegi askotan. Eta ez dakit batzutan badakigun zea egian esaten. Baina bai egia da, bizigiala zoro batzuk moduan, iritsi behar gera gauna, bestera lortu behar dugu hau, bestea, presionatuta bai gaude. Ez dakit noiz geldituko gehan, baina... Bale, azkenengo galderaik, ez. Bale, txalo bero bat emogotzen eritzei. Eskerrik asko. Eskerrik asko.